2012ko martxoaren 14an. Durangoko lokalen erabiltzaileon izenean, urrengo adieraz nahi dugu. Gazte lokalak arautzen dituen udal ordenantzarekin ez gaudela ados. Eta udalaren gehiagikeriaren aurrean ez garela geldi geratuko. Hortaz, udalari ordenantza atzera botatzeko eta mota honetako arauketak egiterakoan gure iritzia kontuan har dezala eskatzen dio. Gu lokalen erabiltzaile izan da zeresanik dugula uste baitu. Argi esan nahi dugu ez gaudela gazte lokalak erregulatzearen kontra, baina partaidezatik datorren ordenantza baino ez dugu onartuko. Bizikidetza eta errespetua oinarri hartuta lokalen jardunarekin jarraitzea posible dela uste dugu, baina ez udalak nahi duen modura. Ordenantzak zehazten diren hainbat puntu gehiegizkoak iruditzen zaizkigu. Ezinezkoa zaigu eskakizun guztiak betetzea. Eta beraz, arauak lokalak izteko tresna baino ez dela uste du. Gure beharrak eta lokal hauen nondik norakoak ezagutu barik ordenantza hau inposatu nahi digute. Lokalak itxita, zer aizialdi alternatiba dugu Durangarro? Lokaletan ez bagaituzte nahi, non gura gaituzte, kalean, bakalean izango gara. Larun batean, eguerdiko 12etatik aurrera, udaletxe aurreko plaza gure lokal erraldoia bihurtuko dugu. Eta herritar guztiei gurekin bat egiteko gonbita luzatzen diegu. Ordenantza berria gure erabakia.